Zubaitz ardazka gaztea. Zarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noiz baitina den gu ernai, eta horrela ibiltzen. Zu bezala egan egin nahi dugu! Atxedenik hartu gabe, lana eginez goaz aurrean. Denok batean, Agirretxe! Eres un ejemplo para nosotras. Naturarekin bakizan eta harremanetan xazea. Dormir reforma. Ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan iratea. Ez abenturaz, baientza sorduz. Manol, Joar debes. Burruka hortan, iraunen duten, zuaitz ardazka. Balón colgado al área. Ai, danke fürs Kommen. Zein den ona, bere premiak bete nahirik, beti bizi da gizona, gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, saia gaitezen ikusten, ametxeroak bazterturikan,